Lortzen. Lasa, Ibai, venga. Hostia! Ai! Kaixo! Hemen gaude, Olimpiuseko lehenengo saioa. Aurrekoan, txibierro jokoak intzian, hemen, martxoak 14ean. Hemen nun, frontoian. Frontoian. Hasi ginen, bat biru mora eta miru erraldoiakin, Bai, lasko forotatek saltin bartzutela eta pistolero zeuden eliminatzen. Hoita geho, pasaziana intzuten zeri guztanana, erorketan bat egon zara. Bastante gontzian, Bai. Hoita geho, egin genuen zaldiko maldikoan proba, sartu hartziala taldeka lauki batzutan. Ginkana, ez da? Ginkana egin genuen, hoi ikusia ez ginela gogosoa bilak hortan eta ez genuen parte hartu. Eta gero eta geho, aulkien jolasa ere genuen, frontoi guztitik zeudela izkutatuta aulki batzuk. Geho momentu baten batzuk bai bendatu zituztela berik, proba batian. Eta hoita geho ja finala ondira pasa ginen. Eta ze izan finalean? Ba, izan zen final epikoa. Epikoa, arrioria, pum, egia. Bai, hoxe, pues, irudiak ikusi ditzazkeu. Mai egon zanan, así que... Aurrera irudiak! Kaixo! Gazte Olimpiadetako lehenengo proban aurkitze geha. Euri jasa honekin azken orduko aldaketak eukitugu. Ave Maria parkian izatetikan, frontoian inimarri izan da proba hau. Eta hementxe gaude, urduritasunak, zalantzak, azken momentuko aldaketak. Guazen ikuste aber nola daude lehiakideak. Gaur, 2026ko martxoan 14an, Hernaniko Gazte Olimpiadetako lehenengo froga. Guazen! Mania diozu norri gurtu egin diozu. Gure kontzertuetan orain eskutatu. Beti publiko berbera hauek hitz egin dute. Emanen nuke sentitzen dudala baino ez. Ez du sentitzen. Hainbeste ordu galdu ditut. Ganimena ez aditu bat. Erukako razten baina
Olimpiadetako lehen eliminatua. Guazen. Bueno, Olimpiadetako lehenengo eliminatua, ze sentitzen da? Komentari gabe. Iskineratu naute, horrein diate, ez? 13-14 bat, eta hortxe gatu naiz. Ez da justua izan eliminazioa? Bueno, bakoitzak ikusi du, hemen publikoak badaki, ze pasan, ez dut deklarazio gehiago egingo. Joku honetan, logela bat dugu, hau izango da, eta bertan bi zaintzaile daude. Guazen. Kaixo, Olympic Newsentzat, hemen, zein da zuen funtzioa? Eremua babestu behar dugu. Eta bertan zeintzuk goia hemen? Hemen, sailkatzen dian bakoitza. Vale. Nola ditu jozue ereme honi? Logela. Eta zehati ditu jozue logela? Ba, iritu zaigulako hitz egokiena zela. Oain, bi iritzi entzuna ditugu, zarrenak eta gazteenak. Esperientzia duen jendean ganagoaz. Goazen. Kaixo, Olympic Newsentzat galderatxo batzuk erantzuteko? Ze iruditu? Bai. Ze iruditu Olimpiaden itzulera? Oso ondo, bai. Gure gaian oso ondo pasatzen denun. Bai, bueno, eredu ematen. Bai. Lehenengo proba, ondo antolatuta? Kejaren bat, igual... Guretzako 3 puntu emango nituzke. Vale. Injustuak izan dira? Gure showaren gatik. Vale. Zakit, uste honenak izan ginala. Vale. Eta... Proba esatuzu hau aurrekoa? Hau. Ondo, baina nerea tongoa izan da. Vale. Baina, bueno, jazta, onartuta. Norbaiti zerbait esan nahi duzu, injustizian bat gertatu galako? Jokua horrela da, onartu behar da. Zarrek hautxe diote. Bueno, zarrak entzun ondoren, gazteen iritzia entzutera goaz. Guazen? Bueno. Olympic Newsentzat, potxokak zate, no? Potxokak, zuez. Vale. Zemuz, lehenengo proba? Bueno, lehenengoa ondo. Ondo? Bai, iru seitik. Vale, osea, gustoa, lasai. Bai, pero hain zapian eliminatu india. Denak? Ez da bakarrik klasifikatua. Vale. Zuen lehenengo olimpiadak dira, ez? Guria ere, lasai. Eta antolaketa zemuz, ondo dago? Txukun? Bai. Zerbait hobetzeko? Ez, ondo dago. Vale. Bai. Zuki haupa potxoka. Bai. Haupa potxoka. ¡Aupa potxoka! Olympic Newsentzat. Ai! Harrapatuta. Zemuz, olimpiaden itzulera. Ba oso ondo, hemen etorri geha leiretani hasieran animatzea. Eta oso gustoa. Eta lehenengo proban antolaketa ona. Bai, salbatu indute egia esan. Imaginatu marin bestela. Claro. Ez da bestela. Ez da. Sekondo Gu oso ondo, lanian atope, grabaketa, pila bat. Asko. Hau ez da ordaindua, Horatu imardia horrelako bideoak ekipo, bale? No, zaindu. Ale, aio. Hemen ditugu ardi biliko taldekideak, Olympic Newseko mikrofonoa kritikatu dute. Hau da, ez genulako. Gaur, hemen dugu munduko mikrofonik onena, ikusi ez zuen bezala. Guazen galdetzea. Ixo. Hau zer da? Ez da ikusten, baina hemen da, Hemen da, entzutezue oain entzutezue. Entzutea. Bai. Lasai ja, mikrofonoa dakau, bi mikrofono, dena prest. Hazan garaia, lehenengo probantzako, ondo. Beharrezkoa zan? Oso beharrezkoa. Ja, eske improvisazioakin jolaste deu, momentukoa. Ikiera, Paskarin, beste ze prometeko, baina hain mikroakin ondo. Ja, prest. Ze iruditu lehenengo proba? Ondo, baina mafia batzuk egon dira, Bai! Bai. Norbait salatu nahi duzu? Ez dut emanka gazekaten. Zerbait hobetzeko aparte mafiak? Bez, ondo da. Bai. Esperantzak zen dituzten proba hontan? Bai. Nahiago Ave Marian igual? Nik bai, lokatzian. Bai. Askoz gehiago. Hurrengoako, bakigu. Eskerrik asko.
Bueno, aier, zorionak, proba irazteatikan, pixkatola galdera bat, ze iruditu zaizkizu probakola? Oso guapo egon da, gure lehenengo aldia izan da parte hartze duna, eta bastante guapo egon da, hor gra guztia jendez betea, denak zui beha, eta kriston tensioakin, eta oso pozik irabazteagatik. Errepikatzeko modukoa izan da, o? Bai, kriston, bai. Oso ondo. Eta zehozola gehitu nahiko zenuke o zehoz esan? Bai, anartzi esan nahiko nion, elosegi hona ni naizela. Eskerrik asko aier. Zuri. Bueno, hau izan dela Olimpiadetako lehenengo proba. Zenekia. Nik ja, ezin ez gehiago. Hurrengo proban ikusiko gehalkar. Aio! Ostra, patinen froga! Patinen froga, Patinen proba. Klasiko bat. Bai. Erorketa dexentontzian. Asko. Susto batzuk ere hartu zituen jendia. Eske jendea asko motibatzen da eta... Eta irabazteari joaz, eta Gero? Bai. Batzuk hor jarraitzut, Bai. Frontoien powernik batzuk ikusi nituen hor batzuk. Matematika egiten ez da? Matematikak, bai. Komplikatzen Ez dian oso trebeak izan horre. Eta hori tokatu zitzaiela Urbalkaban proba, errexena zela. Baina, bueno. Baina ze giro ona? Oso giro ona. Gazte guztik elkarrekin, berriro. Eta forma hartzen Olimpiada, giroa, Bai. pike batzuk egontzian ere, banderekin, ikusi nun bandera bat gora, bandera bat bera, deskalifikazioak justu. Bai ez? Bai, hori esan zuten, bueno, ezakit, azken orduko irudi batzu dazkau, maik ekarrizkiegunak, eta ikusiko dugu jendeak abertze esateon. Eta bueno, beste gabe, Ikusiko ditugu gainen irudia? Venga. Horre ontzan ez da? Hane ontzan. Uste bai ez patinek. Nik patinekin ikusi nituen, Bai, atxaldean ontzan beroketa batzuk iten eta, así que, a ver. Aurrera irudiak! Hor, hasta azkena. Ez da Olimpiadetako proba? Bai, patinena gaina, Ze ona! Guai, beste txuten hongeana, Ze gogoak ikusteko. Atxalde hon denoi, Olimpiadetako bigarren proba gaur. Patinena, klasiko bat Hernanin. Jendia urduri, prestatzen, ensaio asko ikusi dira ia herritikan, zakit, jendiak beldurra dakan. Gaur, martxoan 18, 2026. Patinak bueltan dira, Hernaniko Gazte Olimpiadetan. Hemen tokaban, Lauterdi plaza berri. Bueno, mesede, zer da? Olympic News. Zer zemuz? Bere gauza gaiaten. Zer moz ikusten dugu gaurko gaua? Urduri gaude, Imanol etorri. Haunekin ateakoa. Olympic Newsekoa geha. Bale, oso ondo. Haupa. Gaurko kedada gainera zuen templuan izan da, plaza berri izan da. Ez lauterditan, baina bueno. Eskaberan dugu. Bai, Jendiantzat. Edo goizegi, depende la vida. Claro, egia da. Eta gazteekin nola ikustezeate, beldurtua pixka. Umiekin, orduan. Ez dakite oinez. Bueno. Oinez kostatzen zaie, patinetan, supongo me dago. Okerro. Bueno, nahi dugu jakinea ze muzik uste zeaten hainbeste gazten aurrean proba hontan. Gazteetako dira. Goendik erdi gaztea geha. Bueno, aurre horiek berrizik ez dira, Nik pixka beldurtutan hau. Ikusten jendia oso lasa. Urduri. Bai. Atzoko patinekin eukitzen duten istilua pixkak. Zer atzoko patin? Bai, puskatu zian. Ja, Oditua zela. Egia da. Zuden gordetak, aurreko olimpiadetatik. pero ja konponduta ez da. Ondo. Beste batzu azkau. Prest, irabazteko prest. Ez erortzeko prest. Vale. Ondo, horrekin ondo. Lasai. Chiquita, quería
kasualitatea. Ikustea tongo egon dala? Tongo egon da? Tongo egon da? Bai. Guztiz, zer gertatu patinakin? Eroi naiz bost aldiz, minimo. Grabatua dago? Ikusikoa? Erorketa guztiak grabatu daude. Eske, hasieran, en plan, beite, kanasta bota ditugu, eta bat atzetik erori zait, eta eroi naiz. Aldapa gesten berriro eroi naiz, eta orduan etorri zait bat atzetik, eta eroi da, ni atzetikan, gero altxatzen patina eskatu zait, eta ni joan hola patinakin alo okertua, eta ezin hori biruz. Eta korrika jo nahi. Bueno, alare... Urrengo nobeto. Bai, hori da. Sondo. A ver, zemuz, ondo. Ta irabazagatik, ara, xira enekin alo, uste non ja azkena gatuko nintzala, porque claramente gehienak kriston urteak atez dizkia, eta nik igual 15 urte ditu, eta pues jo que xira gaziko nula. Buena, tío! Pues, ja finalean egon toka, eta digo, hostia, hemen ja denak bultzatuko jate, no seke, eta azkenean ordenak erori ja, kasi lortzen naiz, eta digo, hemen ja aprobetxatzez, eta aprobetxatu eta, pues, ya está. Bueno, tramposa asko daude, Hemen, Kaskarrako kide bat, Sergio... Zerre? Aserre berak dio, ja, aserre da, hola. Zer gertatu da gaur, Sergio? Probazieran, Apeadero tabernan inguruan, parean, esango nuke, Gorka López de Arregik bultza egin nau. Bultza eta lurrera bota dit. Gorka López de Arregi. Zabala. Lurrera. Zer daukazu esateko, Gorka? Sergio Fernández, Kaskarrak, horbera notza iteu ezta. Hemen Naia Barren etxearekin, patinetako lehiakide bat, zemuz, gaurko proba Naia? zaila. Osa, patinetako proba, baina izena aldatu beharko litake matematiketako proba. Bai, gaizki? Bai. Matematik ez ekaten pixu gehiago. Ze galdera egin dizute, matematiketan? L, N, Ixa, Z... Osa, etxeo numeroi, zenbaki bestek ez duen. Hemen batzuk antropologia ikaste dute. Letratakoa naiz, oina inbeste letra. Jendea, kexaka dabil, antolaketa txarra izan da eta tongo egon dalako. Horren aurrean, neu balantzaren deklarazioak. Dena juntza izkizu, Ja, denak egon du gera beida, proba osoan zehar, eta ikusia zeinekin du nobeto eta zeinek ez. Ez dago zer gehiago. Ez da ez da bai da? Hoi da. Eta reklamazioak bilar goizeko bazitatik aurrea mesez. Bueno, hemen dakau lesionatu bat patinen probakoa. Aritz, zer moduz, zer gertatua? Aberia bat egin dut, publikoan zeon gizon batek bultzatu dit. Ez dut esango deklarazioekin, baina nik usten nahiko erosia izan dela. Akizu zein izan dan? Gizon zar bat 50 urtekoa nik ustet garagarro batekin sobornatu dutela, esan diote bultzatu hau, eta... Eta bultzatu du? Bai. Nire teknika horretan bultzatu dit laguntzeko bezala, oreka galduet, hankaz gora kukaratxa pixkatin dut, eta horregatu naiz, eta remontatzea zain izan da. Eta ze indezu, ze esan dizu, Ostia, galtza, galtza... Jo, eskerrak, aspaldiko galtza dela, 14 urte neskanetikan aprobetxatuet. Esan diate ospitalea emango jatela, ebakuntza txiki bat ingo jatela, baina 12ko hemen egongo naizela parranda botatzeko. Hori importantena, ez egu beste zer importa gaur. Odola, ez lesioak ez ezer. Bueno, hemen gaude kontuzatxuakeko kide batzukin, oain ez dugu inor elkarrezketatu kontuzatxuakekoa. Hau da lehenengo aldia, oain gaueko 10etan, aber ze iritziak aten gaueko 10etan, eta ez ordu bitan. Zer mozun da gaurko proba? Oso ondo, Oso ondo, jonda. Bai, espektatibak altu genezkan, baina ez darean altu. Ez genuen uste finalea sailkatuko ginala. Vale, zemarrenak gatu zate bakizue? Bosgarrenak uste, baina sailkapen orokorrean espero dugu lehenengoak. Vale. Ez da gutxi kontuzatxuak, hemen daude indartxu, egunero, proba guztitan, gogoekin, dena bezala? Claro. Zer da, lehenengo txupitoa? Ez, gaur txupitoak ez, gaur txintxo. Ez zuen merezi, probak egin dugu. Bai, zenbarrenak gatu zate? Zakigu. Baina ez zuen tandan? 3. hortik. Bueno, ez doain gaizki, no? Baina uste tongoa ondu gala, orduan, igual deskalifikatu.
Igual deskalifikatua baina txupito barrua, Hankaz gorakoak mozkortzen ja. 0-0. Amaiketan. Bai, ez, gaur txintxo. Hemenak hau txerri beltzeko kide bat, handi, zemu zaude? Ondo. Irunak aigo dituzula eskaierak. Bai. Oi, entrenatu indezu o bakarrik atatzen zaizu? Ez, proba baino lehen, entrenatu, Asko? Gutxi. Osea, bakarrik atatzen zaizu, ez izan gezur? Bai. Talentua da. Txikitan hona entzan, así que algo ha salido. Vale, eta gero hemen hartu zuen hostia, min hartu zu? Ez, amortiguatuet. Bai? Bai. Perfecto zaude? Osea, ez zean berri zen ambulantzia, ez ezer. Ke ba, Raspoi bat, Itxea, urrea. Nazkau berriz ere hankazorakoak, han txupito bat hartzen ondia, oain hemen, deklarazio batzuk eman nahi duze. Zer pasa gaur, patinetako proban? Azteko gure taldekide bat indiote enbudo. Eta horregatik eroin da. Horregatik ez dugu irabazi. Eta hortaz aparte matematikako ariketan ondo indegu hasieran, baina eta bisua pasatzea junga, eta kejatu ja ez egula erantzuna eman, eta horregatik deskalifikatu gaituzte. Erantzuna, ja jarri dugu, vale. Eta orduan haizen como que medio konprobatzen, eta esan du como que medio baiez, eta orduan ja bestea joan da abisatzera eskaitekoari joateko. Baina gero esan du, ez gaizki dago erantzuna. Ostras! Arazoa zenena, antolatzaileena edo gurea. Antolatzaileena edo gurea. Bueno, patinetako proba, eduki dugu gaur, historikoa, emozionantea. Noiz eukiko dugu berriz, holako egun bat Hernanin. Ezakigu. Batzuentzat lehenengo aldia, patinen proba ikusten, beste batzuentzat ja klasiko bat. Bueno, gaurko egunai amaiera eman behar diogu. Parranda espero da, gaur Hernanin, eta Hernariak nahiko pozik, kamareroak aserre, ohiko da bezala. Así que, 3. proban ikusiko galkar. Aio! Ei, zeizate? Ez que atzo gizan golina izan, galarretako gontzela izan. 2 gol sartu zenituen, ez? Bai, Pixo motibatu nintzen da. Proba izan zen, slacklineak jarri zituztela eta arnesekin ibili ginala. Atzi jokalarik hartzen zuten parte, eta, ontzian gol batzuk. Bai, oso polita, goitik. Zaila zan, beste. Zaila, oso zaila, Zu jarri gozun hori zan. Bai, estrategia pixia batekin da, praktikan. Giro oso hona egon zan ere, eguraldi hona. Bakizu zetzan egon? Ze? Bandera asko. Gutxi ikusi ditun pare bat esaten. Bai, eta zuena? Bueno, urrengo probako eramango dugu. Goatu, eraman behar diala banderak. Bakizu zegoen zian? Zer? Hilketa asko. Bai. Bueno, asko ez dakit, baina batzuk bai. Desente, batzuk bai. 3 aste hauek izan dira... Potente, hilketa asko. Ilerria dago. Ui, irudia daude? Noski daudela. Norbait egon Noski ontzala. Mai ontzala. Aurrera irudiak! Gaur Hernaniko Gazte Olimpiadetako 3. proban aurkitzea, Gizafu olinean, 2026ko martxoan, 26an. Aio! Beti lauterbitan, ordulariak plana markatuz, plaza berri, gure etxea, gure zelaia. Gaur kamisetekin gatuz, traundia bizkarrean, iturria bihotzean, denok batera kantatzera. Lauterdi plaza berri, iturria herrian, irabazteko prest, Hernaniko Gazte Olimpiadak, probaz proba, puntuz puntu. Lauterdi, betiko orduan, plaza berri, betiko lekuan, denok zutik den
eta anitea. Hemen gaude etruzkinak, hola esatea? Vale, etruzkinak. Vale, zemuz? Gaurko eguna? Ondo. Ondo, irabazi zuen? Zeuze? Zainik ez dugu jolastu. Ez, hau da lehenengoa? Bai. Eta zuen jolastuko zuen? Ez? Zeratik? Eskan jolastu imar da, Jolastuko geha? Bale, baina hemen ere, bale? Zerbait esateko, Olympic Newsentzat? Hotza basatzen nahi zeaten? Temperatura jetxilak. Bale. Zuek lehenengo aldiz olimpiadetan, Bai. Gustatzen nahi zaizue, proba ondo? Bai. Oso portu. Ondo antolatuta. Bai, oso ondo. Eskerrik asko! Autobus tragikoa. Gure fan de tragikoa, Bigarren partidoa kanpotikan ikusiet. Bueno, ondo animatu baina... Zenbat gol? Sartu ditugu edo sartu ikuten? Sartu ikuten. Sei, baina, bueno. Lau, Hombre, eta ze lau. Claro. Doble kontatu behar zuten. Baina... Pero ez duta kontatzen, ezak iguze ba. Ja. Tongo. Eso es así. Tongo. No, dilo. Tongo. Bueno, hemen ditugu. Naiara eta Uxue eta Naiara. Futbolista hoiak, batzuk... Naiara ez markatu. Jolaste deu, baina jolaste deu, baina. Oia. Zer muzik ustezu gaurko proba? Kaskarreko bat beste. Bai, golpen bat. Culpablea. Mai Arrazkin. Bale, izenak? Mai Arrazkin. Anitza, prueba anitza, ez? Bueno. Divertigarria, ezberdina. Ondo latua, oso txukuna. Bai, txukuna polikia. Arno, txibatu jatea, abesti bat atea zuela. Barkatu adin txikokoak ez grabatu. Emate honeza. Bea da sortzailea. Ja, kontatu geha, beatea da bakarrikan, baina... abestian ingurun zerbait, asko gustatu zaizu egitea. Nahi ez diate partida jolasteko bakarrikan. Bakarrikan? Esan esetan. Ordu asko pasaitula abestia itine Manolek. Osea, zuk bakarrekin ez zu abesti. Gu pixkati bat letra lagundu dugu. Eman dizkiogu bitartean. Bale, Ni naiz lau, eta talde osoa da terdi. Bale. Esan digute udarako abestia izango dela, Ja da. Bai, Enrique Iglesias está temblando. Lauterdi plaza horri deklarazioak. Ja, pixkat, hemen badago jende bat ezakina zein da. Egia da. Referentziak... Beste norbait da ezaguna. Zene referentziak galduten naiz. Baten bat bakigu. Aniola. Errexak. Bai, esken hila nago pirritx porrotx eta gauza hien. Beste gauza bat hemen, Lauterdi plaza berri. Hemen gaude, Gazte Olimpiatako 3. proban, amaieran, jazta, hau bukatu da. Hemen, Nerea Chavez, tutti frutti, zemuz partidua. Oso ondo, irabazi deu, bi partidoak! Horrengo fasera pasagea. Gora? Gora? Olimpik? Nios! Bueno, hau izan da, Gazte Olimpiatako 3. froga. Giza futbolina. Espero deudenak oso ondo pasa izana, eta talde irabazleak, futbol ekipo bat sortzea. Beste gabe, ikusiko geha. Aio! Bueno, hurrengo arte. Ondo pasaporretan. Hartu indarrak hurrengo probetarako. Deskantsatu. Eta guk hemen jarraituko deu, zuen etxean. Zuen hizkuntzan. Agur!